Egunon jainkoak, ongi etorri egibidean, astero egiten dugun kristau gogoetara. Izan zaitezte errukiorrak, zuen aita errukiorra den bezala, entzuteko aukera izango duzu Eukaristian. Gaur, Polikarpo santua izango dugu gogoetagai. Belaunaldi berezi bati egokitu zitzaion, Jesu Kristoren apostoluen eta geroko Elizaren arteko lokarriak sendotzea. Esmirnako apezpikua eta martiria, Joan apostoloaren ikaslea izan zen. Eta Jesus Galileako bizitzaldiaren lekuko batzuk ere ezagutu zituen. Haiengandik jasotako guztia gogoratzen eta transmititzen eman zituen bere bizitzako urte luzeak. Joan apostoloaren eskutik jaso zuen gotzain izatea. Horrelako testigantza, Ireneo Liongo apezpikuaren eskutik dator. Berau ere Esmirnakoa eta Polikarporen ikaslea izan zen. Polikarpok Joan apostolu santuaren oinetan ezerita entzuten zizkion evangelioa eta gainetiko kristau irakaspenak. Gure Polikarpo itzala handiko elizgizona izan zen. Antiokiako Inaziok Erromara hiltzera zeramatela gutun bat idatzi zion Polikarpori. Gizon apostolikoa eta egiazko hartzain ona zalako. Eta Antiokiako Eliza hartaldea Polikarporen esku usten zuen uste on osoz, lasai. Fedegabek ere esaten zioten, Asian hause da kristauen maisu eta aita. Fededunak sortzen dituelako Kristoren bizitzarako. Paskuaren inguruan, batzuten Asiako Elizek ikamika bat Erromarekin. Polikarpo bidali zuten Anizeto aita santuarekin arazoa bideratzea. Asian, Paskoa Nisan irailaren 10 ospatzen dute, eguna edozein dela. Erromako tradizioak domekan ospatzen du. Asiakoek Joanen eta beste apostol batzuen testigantza zuten. Erroman aurreko apaiz guztien jokabidea. Ados jarri ezarren, aurrera jarraitu zuten Eliz elkartasunean. Anizetok mezaburu izateko orea eman zion Polikarpori, eta elkartasunezko adizkidetzan agur egin zioten elkarri. Gai honek, Frantzisko aita santuaren maigainean jarraitzen du bizirik. Martiritzan, Polikarpo sendo zegoen, ingude baten pare mailukaden azpian, eta honela zioen arerioei, 86 urte zerbitzatu dut Kristo, eta inoiz ez dit kalterik egin. Nola madarikatuko dut ba, ni neu, hain ondo atera nauen nire erregea. Ni kristauan naz. Eta kristau fedea ezagutu nahi baduzu, emadazu egun bat eta entzun azazu. Zutan errez zuten Polikarpo, eskuak enbor bati loturik. Eta gero ezurrak bildu zituzten, arribitziak baino ederragoak balira bezala, eta leku egokian gorde zituzten, eta antze poza laitasunez elkarturik, Polikarporen heriotzaren urteurrena ospatu zuten. Erlikien onduan, Elizak otoitzaldia edo gurtza eskaintzen dion lehen martiria da Polikarpo. Martiriak da bere lehen urteurrenerako idatzia zegoen. Eredu garrantzitsua da guraso apostolikoen belaunaldiak Kristoren pareko biziera eramateko nahia agertzen baitu. Oso interesgarriak dira bestalde, hasierako Elizen artean zituzten idatzizko harremanak. Adibidez, lau evangelioak, Pauloren idazkiak, Joanen gutunak, Pedrorenak eta barra erabiltzen zituzten. Eta kopiak elkarri ematen zizkioten. Eta Ireneok idatzi zuenaren arabera, Antiokiako Inazioren idazkiak ere ondo bilduta eta gordieri zeuskaten. Hauen kopiak ere elkarren artean pasarazteko. Polikarpok idatzi zuen Filipotarrei gutun bat. Eta esaten zuen, martiriak maite ditugu Kristoren ikasle eta jarraitzaile bikainak izan direlako. Eta posten gara zuekin jaunarengan egiazko maitasunaren ereduak hartu eta bidezko zen bezala kateetan aurkitzen ziren santuei lagundu diezuelako. Poste naiz ikusiz,
aspalditik ezaguna den zuen sinismenaren sustraizendoak, beti bizi direla eta ematen dutela bere fruitua Kristorengan. Pauloren idazkiak altxorraren pare zeuskan Polikarpok. Eta esaten zuen, Paulok jakinduria goragarriz, zuzen eta sendo irakitzi zuen evangelioa zuen artean, eta gero gutun bat bidali, sakon hausnartzen baduzue, bertan ematen zaizuen sinismena onbiderako ekingo zaizue. Idatzietan, apaizei buruz ohar interesgarriak egiten ditu. Apaizak izan bitez errukitzuak, guztientzako bihotz berak, oker dagoena bide onera ekartzeko aleginak egin ditzatela. Gaixo guztiak ikusi, alargunak, umezurtzak eta behartzuak ahaztu gabe. Onerako beti gertu egon daitezela, jainkoaren eta gizonen aurrean, eta azarretik, norbekeriatik eta bidegabekeriatik alde egin behar dute, eta diru gozetik urrun. Ez dezatela inoren aurkako salakuntzarik arinegi sinestu, eta epaitzean ez dute gogortasunik erakutziko, guztiok bekataria garela jakinik. Elkartetik urrunduak ere aipatzen ditu Polikarpok. Nahigabe handia hartu nuen Balenteren eta haren emaztearen jokabideaz. Jaunak eman diezaiela benetako damua. Hoiekin neurriz jokatu behar duzue. Eta ez areriotzat hartu. Atal gaixu eta okertutzat baino. Egin aleginak berriro elkartera biltzeko. Zuen guztion gorputza onik atera dadin. Ikus entzuleok, denbora mugatuan, hitzak ere neurtu behar izaten dira. Gaurkoak, onaino. Igande eta aste osoa ondo pasalagunok. Urrengo domekar arte, ondo izan.